lotxe eta lotxen egunerokoa. Kaixo lagunok, nereak voluntariotzan jarraitzen du eta niri esan dit gaurko atala aurkezteko. Idazkunek kontrako esango dizue, baina ez egin kasurik, gezurtera gutxa da. Oh, gezurtera bat ni, lotxagabea, berazila baina gezurretan. Oh, zabita honon dago labezo morroa. Idaz, broma bat zen. Baina, nire atal berria ikusi behar duguta. Momentu bat, segundu bat. Broma egitar. Lagunok, nire bokazioa aurkitu dut, nire bizitzako proiektua, nire pasioa. Hala da, Xabizaun, badakizu beka bat eman didate, eta lanbide desberdinak frogatu behar ditut zer ikasi erabakitzeko. Eta lanbide guztietatik barazkitzaltzaile izate aukeratu duzu? Bai izaskun, horrela gure bizilagunek ere nire barazkiez gozatuko dute. 0 kilometroa, ez dago hoberik. Hau desiluzioa. Zeinek pentsatuko zuen baratze batek hainbeste lan izango zuenik. Lotx, tomate landare batek hilabeteak behar ditu lehen usta eman arte. Hilabeteak? Banekienik porruak landatu behar genituela. Tira, ez galdu gure atal berria. Betiko lekuan, makusin. Lotx eta lotx, ikusi, makusin.